Eta hemen zaiek esaten ditu gizurrak? Guk uste dugu, andereinuak esaten dabala gizurra barra-barra. Gizurrak ez diaz esan behar, bestela, marikanelari bezala gertatuko jatzue. Ezagutzen duzu marikanelaren historixua? Bueno ba, guk kontauko dizuegu. Behin batean, bazan marikanela deitzen zioben neska txiki-txiki bat. Aitzitzak jarri zion izen xelebrori, kanela zotza izugarri gustatzen jakolako. Oso neska bihurixa zan, eta barra-barra esaten zituan gezurrak. Behin, txokolate barra bat hartu zaban armaixotik, eta oso-osorik jantzaban. Zukartu aldozu txokolatea armaixotik? Galdetu zion amak. Nik ez, erantzun zion marikanelak. Gizur hori esan orduko, sudurra asenario handi bat bezala hasi jakon. Gizurra esaten zaban bakoitzean, gorputzeko atal bat aste jakolako. Zuhurritu ziaura ikusi zabanean amari egixe esan zion. Neu izan naiz, neu izan naiz, neuk jandot txokolatia. Egixe esan zabanean lehen bexalase jarri jakon sudura. Urrengo gunean txorixekin jolasten zebigela potzu batean sartu eta zapata zikindu zitsun. Horregaitxik berandu aile gauzan ikastolara. Zergaitik etorri zara hain berandu, galdetu zuen andereinoak ikastolara aile gauzanean. Amatxorekin medikuan gana juna izelako, esan zion marikanelak. Gizurra esan zabalako, burua, kalabaza handi bat moduan azi jakon. Andereinua galdetu zionean nola zikindu zituan zapatak, marikanelak gizurra esan zion. Horregaitxik, eskuak handitxu jakon. Gizurrak esan ala, gorputza osua azi jakon, eta azkenian, erraldoia bihurtu zan. Egitxe esan zaban zionean andereinuari, lehen bezalaxe gerau zan, txiki-txikixa eta politxa. Eta zuek ez esan gezurrik, eh?